Eta antzaberitxuie monja bat, hamen azpetigue, izena Astor Kristina, holako bazan, eta, bueno, ikustabenan mutile, bakarrik eskartarik, ez zebez, ez notiziarik ez zebez, eta niretek oso politiko idazten. Eskolan ibilizan 10 urte arte jesuitan, haitxe bizizala. Haitxe izan nila, akau, morroiko izan, bastarri mateo egin, morroi eta hori egin izan, ezta? Baina oso ondo idazten, eta monji horrek uste dut, honen mutionek oso ondo idazten dut egin, eta zertzen bada, neuke emugotut berazpeki arrasanago monji hau, Getarizako familia bat esetzearen, eta familia horre betartez nire amabe esetzearen. Izen nire amabe esetzearen hori gero. Eta neuke emugotzuaz elbidie, neska batena, idazteko. Eta idazten hasi zion, eta gerria amaitu zanen, hamen gaur dugu. Baina gero, ideaite hango ospitaletik, Iruñatik, gero osatu eta gero... Hane luzen no zan, hilabete asko, egon zanan, arek eta hankiondi binarte, eta librau zan, Bizkai aldeko eta frente guztizgaz eta Santander ganeko eta Terueleko bat zeraz bebai, librau zan, eta Eboroko ez dakit lekutera erura bien, atzera, gerria amaitu arteak, eta han ibilizan.